Egunon. Euskal liburuaren frankismo osteko zentsura. 1975, 1983. Ana Gandara daukagu hemen liburuaren editorea, argitaratzailea, zeurea da hitza. Zeu entzuteko zain gaude. Eskerrik asko, bai aurkezpenagatik eta baita liburu aurkezteko aukeragatik ere. Ana Gandara solarrain naiz, liburuaren argitaratzailea eta gerikoa denez eta izenburuan agertzen denez, liburu honetan nahi izan duguna da garai zehatz bateko euskal liburuen zentsura aztertu. 78 eta 83 bitartekoa. Ni agertzen naiz argitaratzaile, bino taldean eginiko lan bada, zehazki memoria historikoa literatura iberiarretan ikertalde kontsolidatuak egindako lan bat izan du da. 8 urtez aritu gara, 12-13 bidai egin ditugu Alcalá de Henaresen dagoen Archivo General de la Administracionera, eta bertan egin duguna da arekatze sistematiko bat euskal liburu zentsuratuena. Orduan egin duguna da 4 urtez 12-13 bider jetxi gara Alcalá de Henaresera, ikertalde osoa jetxi gara, eta lehen bizi egin genuena izan duzen zerrenda bat, identifikatu genituen bertan zeuden euskal liburu zentsuratuen fitxak, espedienteak, baina 78 eta 83 bitartean beti ere. Behin, datu base hori eginda, ze hori egin gabe zegoen, egin genuena izan zen, bana espediente horiek arakatu. 800 eta 45 espediente izan du dira, modu sistematikoan arakatu ditugunak. Bertako informazio guztia pikatu, bildu, eta informazio horretatik abiatuta, liburu hau sortu da. Liburuan erran dizuete, parte hartu dugu ikertalde osoak, bai datuen bilketalan masibo horretan, eta baita gero lanean, liburua idazten. Ez dugu denok idatzi liburua, baino zor diogu elkarri talde bezala onartzea, denok parte hartu dugula datu bilketa horretan, lanaren alderdi handietako bat izan du delakoz. Lanak baditu 8 ataletan banatu dugu eduki nagusia, abiatzen gara testuinguru testuingurutik, garrantzitsua iruditzen zaigulakoz, ulertzea ze testuinguru legislatibotan mugitu zen aparato zentsorea, 78-tik 83ra, hor aritu dira Amaia Elizaldeestenaga eta Ismael Manterola Izpizua. Ondotikan, itzulpenari dagokion lanean aritu dira Miren Ibarluzea Santisteban eta Izaro Arroita Azkarate. Haur eta gazte literatura lanak landu dituzte Ane Miren Villagranek, Ainhoa Urzelaik eta Nagore Fernandezek. Eta gero, heldu literaturara pasa dira Beñat Sarasola Santamaria eta Mikel Ayerbe Zudupe. Eta azkena ataltxo bat, nik neronek ere idatzi dut, desberdinena, egin dugulakoz 545 zentsura fitxa hoien bolkado kuantitatibo bat. Kuantifikatu egin ditugu kualitatiboak ziren datuak. Eta horregatikan, liburu hau osatzeko erabili dugun metodologia izan du da mistoa. Kualitatiboa den irakurketa bat egin dugu informe hoiena, baina baita datu kuantifikatuak ere eskaintzen ditugu, azken atal horretan. Eta hain zuzen ere liburu honetan irakurketak, bata bertzearen lagungarri edo erabili ditugu gure datuen babesgarri, ondorioen edo ideia nagusien babesgarri gisa. Orduan, erran dizuet taldean eginiko lana da, baina ez dugu guk lan hau abiatu hola estricto sensu. Liburu honek auniz zor dio Joan Mari Torrealdairi. Berari eskainitako liburua da, bere omenez ere idatzia. Bere lanik gabe ezinen genukeen halako pausorik eman, bera erreferente izan du da ez bakarrik gurean euskal kulturaren eta euskal liburuaren zentsurari dagokionez, baizik eta Europa mailan ere. Eta beraz, berak eginiko lanari nolabait ere jarraipena eman diogu metodologia berri batekin,
eta modu sistematikoan landuaz, berak, landu zituen edo jorratu zituen zentsura lan horiek, ezta? Orduan, liburuak maila desberdinetako ekarpenak egiten ditu. Batetikan, egin dugun irakurketa kualitatibo eta kuantifikatu horretatik, ideia nagusi zenbait agertu dira noski. Bertzeak bertze, estatu izan dugu intuizioz edo intuizioz baino gehiago, bagenekien zerbait. Frankoren heriotzarekin zentsura etzela akitu. Zentsura aparatuak jarraitu egin zuen, Franko hil bazen ere. Are gehiago, legediatik debeku hitza desagertu bazen ere, bertzelako kontrol mekanismo batzuk ere garatu zituela edo mantendu zituela zentsura aparatu horrek, bertzeak bertze maila legislatiboan haur eta gazte literaturari zegokion obsesio hori mantenduaz eta komite espezifiko bat mantenduaz, eta argitalentxearen kontrolari erreparatu ziolarik bereziki. Orduan etzen desagertu, 1975an, 83 arte mantendu zen, aparato zentsorea, eta gainera izan du zituen bere filia eta fobia propioak. Bertzeak bertze, badira gehiago, baino azpimarratu daitezke, morala baino separatismoa izan duzuela hor obsesio, eta haur eta gazte literatura beti izan duzuela ikusmiran. Ez bakarrikan errateko hau ez da komenigarri, hau debekatu egin behar da, baizik eta hau gomendagarria da, hau interesantea litzateke bulkatzea, zentzu horretako gomendioak ere bideratuaz eta zehaztuaz. Orduan, edukiei dagokionez, ekarpena egin dugu noski. Bertze alde batetik eta bertze maila batean, metodologia desberdin bat erabili dugu. Orain arte Euskal Liburuaren zentsura, garai hontan eta orokorrean, baino garai hontan prezeski, etzen irakurketa kualitatibo eta kuantifikatu bidez modu sistematikoan landua, eta hori ekarpen handia izan du da, uste dugu. Laguntzen duelako intuizioz, susmo, batetik eta bertzetik hartutako adibideak elkarrekin lotzen eta ideiei babes oso espezifikoa ematen. Ez bakarrik garapen narratiboari daukionez, baizik eta datu zehatzak zenbat, ze zenbaki, ze proportziotan, ze deribatan mugitu zen aparato zentsorea Euskal Liburuaren, Euskal Liburuari dagokionez. Eta gero hirugarrenik, eta iruditzen zaigu garrantzitsua ekarpen hau, Torrealdairen lanari jarraipena eman diogu, osagarria da, baina gainera liburu honek laguntzak jaso ditu. Eduki ditugu 3 proiektu diru publikotik finantzatuak, bai Jaurlaritza mailakoak, bai Estatu mailakoak, eta baita EHUk berak lagundu egin ditu, lagundu egin du ikerketa hau aurrera eramaten, 3 proiektu eduki ditugu, eta beraz, noski, garrantzitsua iruditu zaigu, informazio hau jendeari ere eskuragarri jartzea, diru publikoz babestua izan den enean. Eta horregatik, lan honek badu lotura berezia ikertaldearen, memoria historikoa literatura iberiarretan, Mari Jose Olaziregik zuzentzen duen ikertaldearen webgunearekin lotura berezia. Bertan, ongi iruditzen baldin bazaizue ingo dut proiektatu, momentu batean, bertan egin dugulakoz bolkado bat. Hau da, ikertaldearen webgunea eta zentsura fitxak deritzen honetan bolkatu ditugu 500 eta 55 fitxa horietako informazio guztia. Orduan, jendeak eskuragarri dauka informazio hori. Bai? Guk noski liburu hau osatu dugu hor dagoen informaziotik abiatuta, baina jendeak ere ikertzeko eskuragarri dauka informazio hori. Eta liburua bera ere modu desberdinean, baina eskuragarri jarri dugu. Azkena den kapituluan, kuantifikatuak diren datu horietan 28 grafika osatu ditut eta 10 taula. Grafika guzti horiek koloretan, QR bat jarri genuen liburuan, eta
Ikusgai daude ikertaldearen webgunean ere. Nahi izatera, koloretan edo bertzelako ikerketetarako erabilgarri izanen direlakoan. Orduan, kariño handiakin osatutako liburu izan da, omenaldia da, Torre Aldairi, baino era berean nahi izan dugu jendearendako ahalik eta modurik ulergarrienean kualitatiboak diren eta kuantifikatuak diren datuak jarri. Jendeak erabildezan eta bere ideia propioak osa ditzan. Eta hoixe da. Eskerrik asko, Ana, oso interesgarria. Esan duzu 555 espediente fitxa aztertu dituzuela, eta gero gainera ontxe amaieran esan duzu, espediente horiek zeuen lantaldeko, ikerketa taldeko webgunean eskura daudela edo zeinentzako bai konsultatzeko edota urrengo ikerketei bide emoteko, ez da? Zelako informazioa aurkituko du horra jotzen duenak fitxa horietako bakoitzean, zer nolako informazioa aurkituko dau? Batetik informazioa da espedienteak berak nun aurki ditzakeen, ze hori izan du da, izan dugun zailtasun handienetako bat, etzegoela nolabait ere korpus hori nun aurkitu zerrendatua, etzegoen egina erregistro hori, liburuena, eta orduan ikusiko du ze espedientetan aurkitu daiteke, ze tokitan, ze espedientetan aurkitu daitekeen delako zentsura fitxa hori. Urtea, alerik badagoen edo ez, zein izan zen ebazpena, eta baita informea ere, ze lektore, irakurle, ze zentsore izan zen beraien kodeak agertzen dira, normalki izaten dira zenbakiak edo letrak, baina guzti hori hor dago, zenbat ale, ze tirada, zenbat balio zuen, itzulpena, euskarazkoak zirenen kasuan, noski itzulpena egoten zelako zaunitzetan, jatorrizko liburuaren lehenengo irakurketa zentsorearena, bigarrenarena edo hirugarrenarena, prozesu guzti hori, eta denunziable gisa identifikatu ziren horien kasuan, ze motatako denuntzia zehazten da. Guzti hori hor dauka. Noski izenburu, egile eta bertzelako ez gain. Bai. Hau da, hainbat informazio dago fitxa horietan. Bai. Eduki duzuela. Baita jarraipenarena ere, hau da, badira zenbait idazle begizioak direnak, ez? Beltzaren kasua bezala, begizioak zituena aparato zentsoreak, eta orduan ikusten da nola solasten diren irakurleak beren artean edo erreferentzia egiten dioten aparato zentsoreak berak pertsona edo idazle horri buruz zituen aurre iritziai buruz. Persona con ideología separatista, posible, tal, peligrosidad máxima, nola deskribatzen zituen, eh? Jasota dago hori. Bai. Hau da, evidentziak jasko dituzue. Dena dago transkribatua. Bai. Norberak irakurri ditzan, eta nahi baldin badaiak konputoetara jun zuzenean ze tirada, zenbat urtetan, zenbat ale agertu ziren urte zure aur eta gazte literaturakoak, edo narratibakoak, edo ze zentsorek zentzuratu zuen gehien, zeinek gutxien, guzti hori, grafiketan jagina dauka. Bai. Edertu, Ana, eskerrik asko zuri, aurkezpenagatik, eskerrik asko ere zure lantaldeari, zeukera aipatu dituzu, haiei ere eskerrona, gure aldetik eta zorionak. Zure, eskerrik asko.